Bai, badakit euskaraz, bai. Denetarik egin behar izan dut, baina izatez nire lehen hizkuntza euskara izan da, neure familia euskalduna delako, gero, erdara, kasu honetan gaztelania ikasi nuen, eta erabili nuen. Eta euskara ere ikasi behar izan dut, batez ere, aro batean, pixka bat galdu nuelako eta nire prestakuntza profesionalerako ere ikasi behar izan nuelako. Alfabetatu egin nintzen. Jakina, merezi duela. Ez dakienak gauza asko galtzen ditu, baina hori orokorrean, zentzu orokorrean. Hemen Euskal Herrian euskara jakiteak aukera asko ematen dizkizu eta ez bakarrik profesionalak, ez nahi dut zure bizitza osoan. Pena da, euskara alde batera uzten dutenak, ez? Eta esan nahi dut, bai euskaldun batzuek, hau da, euskara dakitenek, batzuek alde batera uzten dute eta hori penagarria da. Eta ez dakitenek ere, interesik ez taldin badaukate, penagarria. Nik esango nieke, hoixe, unibertso zabal bat badaukatela euskara munduan. A ber, euskara aldetik esate baterako niretzat referente edo pertsona importantea Xabier Euskitze da. Oso galdera ona, sekula ez dut planteatu nork bultzatu nauen. Kuriosidadeak bultzatu nau. Oso pertsona kuriosoa naiz, eta nik uste dut kazetari batek hori izan beharko luke. Kuriosoa izatea, jakin nahi izatea. Beti esaten da, eta nik uste dut neurri handi batean arrazoia dutela. Kazetariok ez dakigula asko gauza konkretu bati buruz, baina gauza askotaz, zeu zer badakigu, hitz egiteko aina, bentsat bai, kasu batzuetan. Eskerrak azkenengo galdera den, egin beharko lirateke gauza asko. Importanteena hitz egitea. Baina komunikabideen aldetik eta telebista edo irratia, nik uste dut gauza gehiago egin beharko liratekela, batez be gizarteak behar duelako, ez? Eta gazterian eta jende gazte askok hizkuntza hori erabiltzen du eta menperatzen du, euskaraz bizi da, euren eremu, euren kuadriletan, euren lagunekin, baina beharko dute horrelako komunikabide bat, komunikabide euskaldunak beharrezkoak dira horretarako. Gauza gehiago, zure ondoan daukasunarekin hitz egin eta bizi, euskaraz bizi.